etortzeatik gaur egingo dugu bigarren itzali sortan bigarren saioa. Orientarra pizkunde garaian, 16. mendeko euskal kostaldari ikuspegi bat. Eta Josu Etxezarragak emango du, Josu Etxezarraga historian aditua eta gizarte gaiak eta ikertu ditu. Eta eskerrik asko etortzeatik eta besterik gabe ja hasiera emango jo Josu. Bueno, eskerrik asko lehenengo eta behin gonbidapenagatik eta bigarrena etorri zareten guztioi, ez da? Hola ikustea beste jende historia buruzko hitzaldi baten, poza ematen du. Nik nire tukatu zaidan partea da gizartea deskribatzea edo garaiko gizartea nolakoa zen azaltzea. Badakit pasadenean Xabier Alberdik pixka bat gehiago sartu dela itsas ekonomia, merkataritzan eta holako kontuetan. Nik saiatuko naiz agertzen edo ikuspegi bat ematen garai hartako gizarteari buruz. Azkenean da testu ingurua, ez da? Gizarteko harremanak nolakoak ziren. Eta hori balio dezake pixka bat hobetu ulertzeko garai hori. Horrein komentatzen genuen, Adrianek eta biok, askotan epaitzen ditugula garai hartako pertsonak gaurko ikuspegitik, eta, saiatuko naiz tarte honetan behintzat, aldanenean azaltzen, garai hortan nola bizi ziren. Kurioso iruditu zait irudia hau, plano hau dago Frantziako artxibo baten, biblioteka baten, da kosta ikusten da itsasotik, eta itzalditarako iruditu zait interesgarria, ez? Itsasotik ikustitako lurra, beti ikusten dugu iparra goian dagoela, eta oriotarrak aipatzen ditugunean aurrekoan hori itzengo zizuen horiok daukana da, bai ibaia, bai itsasoa, mendia, eta horrek ematen duna da bizitzeko bizimodu ugaria. Bizitzeko modua eta bizitza ateratzeko jarduera ezberdinak egin zitzazketen garaian, ezta? Baliabideak zituzten eta ustiatzen zituzten. Eta horrek ekartzen ditu, horre sortzen du ondare bat, eta sortzen du jarduera ekonomikoak, hori ondarea burdinolak, garai bateko nasak edo arrantzarako instalakuntzak, eta baita garai hartako gizarteko errituak eta sinismenak praktika jartzeko tokiak, ez da? Elizak eta ermitak eta pizkunde garaiari buruz hitz egiten dugunean, hau da, generalean 16. mendeari buruz ari gara, agian Gipuzkoan hitz egin dezakegu 15. mende erdialdetik 16. mende bukaerara, edo bizkundearen garaia, ezta? Garai hortan da, Gipuzkoako aldundia edo hermandadea benetan asentatzen da momentua, ez? Hori izango da, 15. mende bukaeran, aide nagusiak edo parientes marruiorek ziren horiek, azkenean ez dira izango Gipuzkoan politikoki indarra izango dutenak, ezta? Izango dituzte, ekonomikoki badute boterea, baina erregeak lortuko dute Gipuzkoako hiribilduek Gipuzkoako antolaketa politikoa izatea anaidia edo aldundiaren bitartez erregearekin zuzenean, edo bere lekukoarekin edo bere korregidorearekin, ezta? Orduan, Gipuzkoako antolaketa politikoa izango dira hiribilduak, Orio bezalako hiribilduak, eta juntatuko dira juntetan, eta ondorengo hortik izango da Gipuzkoako interlokutore gorenena, ezta? Erregearen aurrean. Baita ere da, Gipuzkoako kostaldea sartuko da momentuan mundu mailako ekonomia baten. Erdiaroaren erdiaroan edo erdiaroaren bukaeran ikusten baditugu euskaldunak eta gipuzkoarrak eta oriotarra baita ere Mediterraneoan zehar eta ipar itsasoan eta merkataritzan eta 16. mendean ikusiko ditugu
beste maila baten. Ikusiko ditugu ternuan, ikusiko ditugu baita ere Ameriketako kolonietan, eta ezta? Hor, beste faktore bat izaten da, momentu hortan, eta gainera Nafarroako kista ondoren, geldituko den muga bakarra izango da, Bidasoako muga. Eta hor, beti ibiliko dira Frantziako tropen inbasio baten beldur, eta horrek, Gipuzkoarrek ere erabiliko dute, tresna bezala. Esateko haizu, gu mugan bizi gara, eta edozein momentutan Frantziarrak etorri daitezke eta lurra inbaditu, eta gure ondasunak eta bizi modua eta ondatu. Eta gero, sinismen bakarra hemen Gipuzkoan emango dena, da kristautasun katolikoa. Badira, momentu puntual batzutan, protestantismoa sartuko danaren, beldur edo dira, ezta? Pasaian egongo da kasu bat 1520 inguruan, eta beste bat 1540 eta pikuan baita ere, liburuak, protestanten liburuak topatuko direna eta rekisatu edo kenduko dituztenak, ez? Beldur horregatik. Baina, orokorrean, erlijio katolikoa da, eta gainera, gizartean guztiz txertatuta dago. Ze ohituretan, bertako garaiko gizarteko ohituretan eta errituetan eta bizitzeko moduetan guztiz sartuta dago. Orduan, ez dute ulertzen mundua beste era batera. Gaur egun, beti hitz egiten dugu, gure buruan dago, giza eskubideak, hiritartasuna, ez? Eta pertsona ditugun eskubideak datoz, danok onartzen dugulako gizakiak ditula berez eskubide batzuk. Baina hori ezen pasatzen orain dela 5 urte. Hori da, Frantziar iraultzaren ondorio bat, eta iraultza liberalen ondorio bat, baina garaiatan ez zegoen horrelakorik. Orduan, oriotarrek zituzten eskubideak zituzten beste bide batetik. Garai hartan, zeuden biztanleak, adibidez, hirian bizi ziren, o hiribilduan bizi zirenak, edo maizter zirenak beste baserrietan eta eta zeuden baita ere, bestetik, auzoak, edo bezino, jartzen du dokumentuetan, ezta? Bezino horiek, auzoak zuten, eskubide politikoak, eta baita ere, komunak ziren baliabideak ustiatzekoak. Hau da, urteko momentu batzutan, garoa moztea eta etxerako ibiltzea, edo gaztaina biltzea, edo herri lurretako belarrak eta jasotzea, eta horretako eskubidea zituzten auzoek bakarrik. Garai hortan, ze pasatzen da? Horrek esan nahi du, nolabateko maila bat bazegoela, ez? Gizartean, ez zela bat dena, ez zian biztanle guztiak berdin legearen aurrean eta Alde batetik bai, ze hemen bazegon onartuta guztion artean, Gipuzkoarren artean zegoen onartuta hidalgia edo kaparetasuna bazegoela. Hau da, denak bertan jaioak eta bertako etxeetako seme alabak zutela berez noblezia, ezta? Hori, hemendik kanpo agian Valladoliden eta, kortera joten zirenean, horria azten ziren eztabaidak, ezta? Ze, noblea izaten da normalean, bere esku lanez bizi ez dan pertsona bat. Orduan, burdin gile bat, edo arrantzan dabilen pertsona bat, edo argin bat, nola joan daiteke beste leku, Valladolidera eta esan ez, ni noblea naiz, baina orduan eztabaidak egoten ziren, baina Gipuzkoan bertan onartuta zegoen denak nobleak zirela. Bertan, baldin eta frogatzen bazuten bertan jaioak zirela, noski. Eta nola frogatzen zen bertan jaioak zirela, bertako etxe batetik zetozela frogatzen zutenean. Horregatik bihurtzen da hain garrantzitsua abizena. Garai hortan, gaur egun ditugun abizen pila hori, eta gehienak datoz etxe bat, baserri bat badelako izen horrekin, garai honetatik dator. Ze etxe horren seme alaba, edo ondorengo izateak ematen zizun,
Ezu, bai, zu hidalgo, kaparea zera, ezta? Noblea zera. Orduan, bereiek kargu bat lortu behar zutenean, berriak baldin bat ziren, adibidez, Oriora kanpotar bat etortzen bazen, eta udaletxean, edo kontzejuan edo parte hartu nahi bazuen, galdetu ingo zioten, ez du, frogatu ezazu, zu noblea zerala. Orduan, inberko zuen, horrelako espediente bat, esan ez, bai, etxe honetatik natorni, eta hau dira hemen lekukoak, hori izaten dutenak, eta bar. Orduan, pixka bat, etxearen garrantzia itzein edizuet, ze gero nahiko itzein godetorrei buruz. Baina, bueno, esan dizuet, nahiz eta noblezia zentzu hori eduki, garai hartan, horrek ez du esan nahi gizarteko danak berdinak zirenik, ezta? Zergatik, desberdintasun ekonomikoak bat zeudelako. Garai hartan bat zeuden pobreak eta aberatsak baita ere. Orduan, horrek desberdintasunak ekarriko ditu, adibidez, udaleko karguak hartzeko momentuan. Horrentxe azalduko dizuet. Bueno, etxei dagokienez, badaukagu lista polit batzuk ditugu, eta hau da, 16. mende erdialdean, Elizako apaiza aukeratzeko ze etxek zuten botua ematuko eskubidea. Orion pasatzen da, beste herri batzuetan ere bai, Elizako patronatua komunitatearen esku zegoela. Hau da, Elizako karguak aukeratzeko garaian, etzela jaun bat edo gotzaia apaiza izendatzen zuena. Izendatzen zuten, bozkatzen zuten, komunitateko etxeek. Ez etxeko biztanleek, baizik eta etxeak. Etxeak zeukan boto bat. Eta orduan, etxeko jaunak edo andreak, kasu batzutan, bozkatzen zuten baten o besten alde. Eta horre erizker ez dakagu, lista hau. Batzuk dira hiribilduko etxeak eta beste batzuk dira baserriak. Ziur asko, ni baino beto esagutu dituzu izen asko. Baina, ikus dezazuen nola funtzionatzen duen eta nola zentzuk izan zitezken garaiko etxe nagusiak Orion. Bai? Orduan, alde batetik, udalbatza zegoen, kontzejua, hor zeuden kargu batzuk, alkateak, 2 alkate izaten ziren, garai hartan, prebostea edo prebosta, hori izan erregearen izenean, multak edo jartzen zituena eta preso hartzen zuena, delituren bat egin zuena edo bar. Eta gero diputatuak, ziren, udaleko eginkizun batzuk egiten zituzten, adibidez, pisuak eta okindegitan edo garia asatzen tokitan edo garagardoa, zagardoa saltzeko erabiltzen ziren neurriak eta pisuak eta egokiak zirela eta faltsututa ez daudela ikusten zituzten eta batzuden horrelako funtzio batzuk. Eta batzuden karguak eta gero zeuden Erdi Arotik zetoren antolaketaren arabera homes buenos jartzen du, dokumentutan dira auzoak. Hau da, etxe horietako semeak, gizonak, dira denak noski. Pasatzen dena da, 16. mende erdialdean, hasiko dela, garai baten, auzo guztiak edo bezino horiek guztiak juntzezaketen udalaren bileretara edo, eta aukeratuak izan zitezkeen kargu horietarako, baina 16. mende erdialdetik aurrera itxi egingo den nolabait. Eta orduan, bakarrik izan aldezakete alkate edo prebost edo jabetza kopuru bat zutenak. Oda, milares izena daukatena dira, baremo antzeko bat egiten da, eta hortik gora dutenek daukate aukera bakarrik kargo horiek edukitzeko. Bere zentzua ere badauka, ez da bakarrik, gutxi batzuen txiringito bat sortzeko. Kontua da, garai hartan, ekinaldiak edo izaten ziren urtebetekoak, udala zeukan urtebeteko jarduera, eta hurrengo urtean aukeratzen zen beste udaletxe bat. Orduan, hurrengo udaletxea zeukan aukera,
egiten zuen, epaiketa antzeko bat, norbait ikuste bazuen, herriko norbait ikuste bazuen, bereien kontrako neurri bat hartu zela edo dena dalakoa, hori berriz errebisatzeko edo pixka bat, ezta? Aurreko legegintzaldiko epaiketa antzeko bat. Eta zer pasatzen da? Alkateak adibidez eman zuen epai bat edo zerbait norbaiten kontra, eta beste horrek irabazten badu, alkate izan zen horrek bere poltsikotik ordaindu behar zituzten kalte ordainak, eta orduan garrantzitsua izaten zen, kargo hori zeukanak izatea patrimonio nahikoa hori ordaindu ahal izateko. Orduan, arrazoi diferentea daude hortarako. Gero, zegoen parrokia, eta hor zegoen eliz talde bat, eliz gizon talde bat, izaten ziren erretorea eta bi benefiziatu, bi eliz gizon bere zerbituan edo bere laguntzen, eta bestetik zegoen fabrika edo esaten dena. Fabrika da parrokiko ekonomia kudeatzen duen erakunde txiki bat, barneko erakunde bat. Eta hor parte hartzen dute komunitateko pertsona batek, gizon batek, eta elit gizon batek. Eta orduan, hau egiten zituzten urteko kontuak, urtean zer gastatu zen, eta zer jaso zuten, zer dirudun jaso zuten, eta horrela. Eta gero besterik daudena da, beste botere moduan da, esan dugun jauretxeak, etxeak, ez da? Zutelako botere politikoa baita ere, herrian. Hemen, aipatu behar dena da, aide nagusirik etzela hori honetan izan aide nagusirik. Aide nagusiak parientes maiores edo banderizoak zirenak, hemen gertuenak atxagatarrerak eta urdaiagatarrak, hemen aian ere bazeuden, baina, hiribilduen bertan ez zegoen. Gero, esaten da, garaiko gizartea estamentala dela. Estamentuak daude, ez? Kaja batzuk balia bezala, eta bata bestearen gainean batzuk gorago eta besteak berago. Eta, talde horiek itxiak dira, batzutan badago batetik bestera pasatzea, baina irizpide diferenten arabera egin ditzakegu, ez? Kaja horiek nolakoa diren edo esateko eta. Irizpide juridikoen ikuspegitik batetik daude eliz gizonak direnak eta elizarekin zerikusia duten denak, berez, laikoak dira eliz gizonak ez direnak, baina monjak eta lekaimeak eta, konbentutako monjak eta ez dira berez eliztarrak, nolabait esateko, ez dute jaso orden sakramentua, orden sacerdotal edo esaten dena, ez dira apaiz, baina hala ere, erakunde ekleziastikoa direnez, sartzen dira eliz munduan. Eta bestetik dagona da, erregearen jurisdikzioa. Orduan, ze pasatzen da, gaur egun, guk edo nork apaiz bati zer egiten badio, edo dirua zor badio, edo badago lako gatazkaren bat, joango gara, epaitegira, ez da? Dago epaitegi bat. Garai hartan ez. Garai hartan apaizarekin konfliktu bat baldin badago, gatazka bat baldin badago, joango gara, joango da apaiza, kasu honetan, Iruñeko gotzaitegira. Garai hartan, Gipuzkoako parte handi bat, Iruñeko gotzaitegien barruan zegoelako. Bestela, auzoko batekin, laiko batekin arazo bat baldin bazegoen, joango ginen alkatearen aurrera. Garai hartan, alkateek zeukaterako eskubidea epaiak emateko. Orduan, ikusten daude bi jurisdikzio diferenteak. Eta orduan, askotan gatazka daude baita ere, alkateak uste duelako kasu hori bereri dagokiola, eta ez gotzaiari, eta bar. Gero, garai hartan daude gizonak eta emakumeak. Ez dute gizartea horrela antolatzen da. Gaur egun binario edo dena, bitarra da, guztiz. Eta ez da salbuespen bat egon daiteke, orain hitz egiten ari dira Katalina hori buruz, eta bar, baina orokorrean horrela hartzen da. Gizonak eta emakumeak. Eta, gizonak eta emakumeak baita ere, daude momentu edo estamentu diferenteetan adinaren arabera, baina baita sexuaren arabera. Hau da, gizonak
21 urte arte adin gabeak dira, nola baita esateko. Eta 21 urtetik aurrera, helduak izango dira, eta edozein akta, salerosketa, gutun, gauza ofizialak notarioaren aurrean egiten diren gauza horiek egin zitzaketen problemerik gabe. Baina emakumeak ezkondu arte ez ziren adingabeak. Horrek esan nahi du, notarioaren gana edo epailearen gana joan behar zutela beren aitarekin. Edo umezurtzak bat ziren, aiterik ez bazuten, anaiekin edo tutorearekin. Orduan, ezkontzen ziren momentuan, pasatzen ziren norbaiten emazte izatea. Orduan, joten bat ziren, erentzi bat jasotzera adibidez, baimena jartzen du dokumentutan, senarraren baimena dutela hori egiteko. Horien gutxi arte, horrela izan da adibidez, bankuan kontu korronte bat irikitzeko, duela markada batzuk ere, senarraren baimena behar izaten zen, ezta? Duela 5 urte berdin. Kuriosoa da, gero, alarguntzen zirenak, bazukatela berriz, ekintza juridiko horiek egitea, bazukaten kontratuak sinatzea, eta baino, aipatuko da noren alargunak diren. Orduan, senarra hilda ere, bazuten bete beharra edo jartzeko noren alargunak ziren. Orduan, ikusten dena da, nortasun publikoa edo juridikoa dutela gizonekin duten harramenaren arabera. Oso argi ikusten da dokumentuetan. Eta esan dut, kaja edo estamentu horiek ez direla guztiz zurrunak edo gogorrak ez, eta batetik bestera pasatzea badagoela. Eta horreri, garai hartan deitzen zitzaion, tomar estado. Tomar estado da, beste egoera batera pasatzea. Eta bidez da, apaiz egitea, edo monja sartzea, edo ezkontzea, eta bar. Eta oso garrantzitsua da, eta orain ikusiko dugu gehiago, garai hartan gauza guzti hauek publikoak izan behar dute. Hau da, jendeak jakin behar du zuze egoeretan zauden. Horregatik, adibidez, emakume ezkondun gabeak eta adingabeak zirenak eta eramatzuten burua inolako zapirik eta estali gabe, eta hemen izan dituzten hile luzeak. Hemen, belarri inguruan, patila inguruetan, hile luzea izaten zuten. Ezkontzen zirenen ordean jartzen zuten buruan, buruko zapi hori ikusi dugu askotan irudietan, ez da? Horrelako adarrantzeko batekin. Orduan, mundu guztia bat zekien, emakume hori ezkondua zela. Orduan, bestetik adibidez, izan daiteke, tontxura. Hemen korona edo zetintzeion hori, apaizek erabiltzen zutena, hilea moztuta eramatea. Eta habitua eraman ezkero, osotana eta bar. Eta gero, arropen koloreak, izan daiteke, jakiteko ze monja edo frailea edo bazan, ze ordenakoa zan, eta emakumeak adibidez, beltzez, arlarguntzen zirenean, beltzez jantzita goten ziren lago. Orduan, kolorea, ematen ziren erropak eta bar, ez? Horrek gizartean irakusten zion zu ze egoeretan zeunden, ze estamentutan zeunden, ze egoeretan. Gero, lehen esan dudanean, garai hartan ez dagoela hiritartasun zentzurik edo ez dagoela ziudadania edo eskubideak eta bar. Garai hartan, segunda ze egoeretan zeunden eta ze estamentutan zeunden, zen ditun rol batzuk. Jokatu behartzen ditun, zugandik espero zen, betetzea, baldintza batzuk edo portaera batzuk espero ziren, ezta? Orduan, horrek esan zezaken adibidez, jarduera diferenteak izango zituztela gizonek eta emakumeak orokorrean. Gizonak joango ziren kanpora, normalean, Sevillara, edo Ameriketara, edo Ternuara. Orduan,
etxetik kanpora joateko jarduera horiek normalean gizonek hartzen dituzte. Jarduera intelektualak, idaztea eta eskribauak, gortean egongo diren sekretarioak eta horrelako karguak gizonen eskutan egongo diren. Kargu politikoak, udaletxeko karguak, industriako langileak adibidez, hori dena gizonen eskuetan. Eta emakumeek izango dituzte beste jarduera batzuk. Batez ere, etxearekin zerikusia dituzten jarduerak ekonomikoak baita ere, merkataritza izan daiteke, eta ez txikiak, ez norbere etxearekin, esan edu, etxeen hornikuntza, adibidez. Kanpotik ekartzen zen gari hori emakume kudeatzen zuten herrietan. Orduan, erosten zuten alpor maior, izan daiteke, gari asko, eta gero, saltzen zuten txikian, bertako merkatuan bertan. Orduan, horrenikuntzarekin zerikusia daukaten aktibidadeak, ezta? Adibidez, tabernak eta emakumeen eskuetan egoten ziren. Gero, etxekoen zaintza, hori bai, eta badago jarduera bat, lioaren ekonomia hori da ehuntzea eta, ez dago asko ikertuta, baina badaude lan batzuk erakusten dutenak zen garrantzitsua zen liozko oialen salerosketa. Eta zintzen emakumeek zuten protagonismoa edo aktibitate horretan. Etxean bertan egiten zuten lan bazen, baina gero, azkenean dotea emateko garaian eskontzeko momentuan, askotan, oial horiek ematen zituzten. Orduan, baita ere, hortarako ez bakarrik, baizik eta baita ere komertziorako eta merkataritzarako egiten zuten lan bat. Orduan, hor ere, artisau lan bat ere egiten zuten emakumeek. Eta gero daude, beste jarduera batzuk, abstraktuagoak direnak, dokatenak gehiago zerikusia errituekin, eta sinismenekin. Eta horiek ere emakumeen esku egoten ziren, adibidez, hilen gurtza edo hilen oroimena eta hori guztia. Eta gero, nik uste gizarte guztiari dagokion gai bat da, baina generoen arabera bakoitzari modu batera edo bestera. Eta hori da, norbere ohorearen babesa eta zaintze hori. Norberea eta sendiarena eta etxearena. Azkenean, ohore horrek ematen zion sendi bati edo pertsona bati beste batekin konfidantza, ezta? Orduan, salerosketarako edo zein harremanetarako ohore hori mantentzeak esan nahi zuen pertsona bat hitzekoa zela edo ez zituzuela negozio baten ez zuela ospa egingo edo dirua aurreratu garrera zuen egingo zuela eta bar. Orduan, batez ere gizonei alde hortatik baina emakumeek zeukaten karga handia ikuspegi horretatik ze azkenean etxearen ohorea askotan gelditzen zen beren beren jarrera edo jarrera intimoekin lotuta, ezta? Azkenean, bereien mirgintasuna mantentzea eskontzara arte, eta hori da funtsezkoa, gero ikusko dugu zergatik. Eta orduan, ohorearen, ez bakarrik emakumearen ohorea, emakume horren ohoreak gizonaren are bai, baina kasu honetan, bere jarrera intimoagatik, zerikusi duelako, emakumearen ohoreak familiaren ohorea esan nahi du askotan, ezta? Eta horrek azken finean hain garrantzitsua zenez, ohore hori tribunaletara, epaitegitara joango dira etengabe, norbaitek bereren ohorearen kontrako zeo zer egin bazuen. Eta hori guretzako ikerlarientzako oso ondo dago, azkenean aukera daukagu ezagutzeko. Idatzi eta iritsi zezkigulako
kasu guzti horiek, ezta? Eta bereiek kontatzen dute, bereiek nola ikusten duten gertatu zaien hori, eta hori ikusiko dugu, adibideren bat. Eta egia da, bueno, hori izan dezakegu, bueno, hori gauza individual bat da, norberak bere orea mantentzea edo zaintzea edo defendatzea, baina ikusten duguna da epaimaiek eta ziurtasun bat ematen dutela. Epaimaiak kontziente dira orea garrantzitsua dela, eta horregatik saiatuko dira ziurtasuna ematen, garantia bat ematen epaimaiera doan hori, eta horrein ikusiko dugu zergatik. Hau da, 1507ko dokumentu bat, eta hemen badago konpromiso bat, konpromisoa da bi parte, gatazkan daudenak, eta erabakitzen dituzte, bakoitzak erabakitzen du, beste pertsona bat, alde bakoitzetik, arbitraje bat edo konponketa bat proposatzeko. Eta egiten dutena da, konformezua hartu, epaile horiek emango duten sententzia onartuko dutela. Orduan, kasu honetan da, Pedro Larrume, garaiko argina dela uste dut, lehen ikusi denez, eta bere neskameak gatazka dute, zergatik, jaunak, ez dakigu ziur zergatik, estupro hitza esaten da, estupro normalean izaten zen bortxaketa, baina ez dute inoiz garbi esaten bortxaketa izan den, edo nola baita esateko, bata jauna izan da, eta bestea neskamea, aprobetxatu indala, edo, dana dakoa, ezta? Eta orduan, kasu honetan, akordio batera iristen dira, edo iritsi nahi dute. Zergatik, neskameak bi alaba ditulako, jaunaren alaba ditu, orduan, konpromezuan nahi dute, jaun horrek bereien mantenua eta emateko konpromisoa hartzeko, ezta? Orduan, kasu honetan da, parteen arteko konpromiso bat, baina beste batzutan tribunaletara iristen dira, eta tribunalak normalean ume horien eta beren amaren alde egiten du. Normalean horrela izaten da. Eta nik uste dut oso parte importantea dela mundu honetan, garai hartako mundu horretan, emakumeak duten funtzio bat, eta lehen esan dut funtzio simboliko bat izan daitekela, batez ere, sinismenen munduan sartzen delako, eta errituen munduan sartzen delako, baina praktikotasun bat du, nolabait esateko. Eta da, etxe bateko hilek danak sartzen ziren hilobi baten, elizan barruan, garai hartan. Eta hilobi hori gelditzen zen lotuta etxeari, jauretxeari edo lehen ikusi ditugun etxe guztiek zerrenda hori, horietako bakoitzak izango zuen bere hilobia elizan. Eliza, gaur egun elizan sartzen gerenean, bakoitza gutxo gaberan nahi duen tokian esertzen da, baina garai hartan ez. Garai hartan eliza zegoen banatuta hiru partetan, bat zegoen presbiterioan aldarean inguruan, gero jartzen dira eta jartzen ziren apaizak, eta gero aldarean aurrean jartzen ziren eserleku luzeetan, banko luzeetan, gizonak. Eta atzean, hilobiak zeuden tokian, emakumeak bakoitza bere hilobiaren gainean, izaten zen norako, horrein ikusiko dugu argazkia, reklinatorio dolako eserlekuetan jarrita, eta han egiten zituzten beren errituak. Hilen inguruan, ematen zuten hori ikusten den bezala, argizaiolan jartzen zen hori. Gero, ez dakigu ziur nola egiten zuten, baina ematen du ogia eta batzutan ardoa ere ematen zutela, eta jartzen zituzten egun batzutan hilobiaren gainean, eta ematen du gero apaizak hartzen zitula, ogia eta beretzako. Eta orduan, erritu hori egiten zutenak izaten ziren emakumeak. Eta egia esan,
hori ere badakigu, artxiboak beteta daudelako gatazkei sortutako espedienteekin. Zergatik, batzutan etxe bateko bigarren alaba bat beste etxe batera eskontzen da, eta sortzen dira, gaizki ulertuak, eta igual, emakume horren alaba batek erabakitzen du, bere arbaso horien hilobian jartzea, gainean eserita, eta orduan, etxe, aizperro, imaginatu, etxe hortako alabak ikusiko du beste norbait, nahiz eta bere lehengusina izan edo danalakoa, bere etxeko hilobian gainean esertzen dela, eta orduan horrazten dira gatazkak. Edo, adibidez, etxe bat, azkenean saldu egiten da, arrazoi bategatik bestegatik saldu egiten da. Eta badago, etxe lehenago zegoen sendi hortako beste norbait, ikusten duena, hilobiaren gainean esertzen dela jende arrotza, ze hilobi horretan daudenak bere sendikoak dira. Eta orduan, saiatzen da jartzen baita ere hilobiaren gainean, eta orduan hasten dira, benetako gatazkak egoten dira, hilobien inguruan. Orduan ez da gauza simple bat edo, emakumeak daude hor eserita eta fora, ez, benetan garrantzitsua zen, eta nolabait esateko etxe bakoitzaren ohorea ere defendatzen zuten emakumeek Elizaren barruan puntu hortan. Gero, Elizaren barruan gizonak ere ez ziren edo zein lekutan ere esertzen normalean, Bazoden aldarera begira, lehenengo filan ezkerreko partea zen leku nagusiena, hor alkateak eta jartzen ziren. Eta gero, ezkerretik eskubira eta aurretik atzera, garrantzia gutxiagoa zuten nenean, esertzen ziren. Eta hor ere, askotan, gatazkak egoten ziren, beste baten lekuan jartzen zelako. Horrek ekartzen zuena zen, eskaintza egiteko momentuan, gaur egun poltsa bastatzen den bezala, garai hartan, eskaintza egitea ere erritu bat zen. Orduan, gizarte hortan nagusia zela betxatzen zuen batek, norberaren aurretik beste batek egiten bazuen eskaintza hori, orduan gatazka sortzen ziren. Eta, guri arrotza egiten zaigu, baina dalako, poltsa datorrenean guk botatzen dugu dirua, eta listo, ezta? Baina garai hartan ez, garrantziatu nork egiten duen lehenago. Eta zein ordenetan, eta hori mantentzea, gizarteko bakea mantentzea, ezta? Horregatik esan dut ez, Eliza barneko jerarkizazioa barruan ere dago, da pixka bat, herriko tirabideen antzesleku bat, bai? Eta herriko jerarkiaren antzesleku bat. Kasu honetan, Orion, lehenengo postuak izango dituzte, kontzejuak, alkateak direnak, eta hori urtero aldatzen joango da. Baina beste herri batzutan adibidez, Usurbilen esaterako, atxagatarrek dute Elizaren patroitza eta patronatua, orduan haiek jarriko dira leku nagusian. Etortzen bada beste bat, leku hortan esertzen bada, sortuko da liskarrak eta agian ezpatakatzeko dituzte Elizan, eta hori gertatu zen gainera. 1500 gutxian, Urdaiagako Andrea eskondu zelako Gebara atar batekin, eta korteko pertsonaia oso nagusi bazen, eta Usurbileko Elizara juntzanean, esan zuen ez, nire izeriko naiz, hemen lehenengoa. Eta orduan atxagak esan zuen ez ez, eta horko problema horiek. Horrelako kontua, baina beste eszenario honetan gertatzen ziren. Gizon emakumeen harremanak, gaur egun bezala, ohikoak ziren. Bizi lagun zirelako, senideak, harremanak izan dezakete, merkatala harremanak, tabernarien kasuan, edo okinak, emakumeak ere okinak izaten ziren, orduan hor harreman batzuk izaten dira. Baina egia da, harreman horiek, gizonen artean ere bai, merkatalaren harremanak oso judizializatuta daude. Guretzat oso nahiko arraro egiten da, artxibora joan, eta hainbeste pleito, hainbeste epaiketa ikustea. Eta batzutan da, iruditzen zaigu igual gauza harinegatik, baina garai hartan
ohikoa zen, alkatean gana joan eta epaiketa bat astea norbeten kontra salaketa jarri eta bar. Baina gizona emakumeen arteko harremanak eta judizializatuta daude. Adibidez, ezkontitzak ez betetzea. Nik neska bateri, harreman bat daukagu eta nire hitza ematen diot ezkonduko gerrela, sexu harremanak izaten ditugu eta ondoren ez dut ezer jakin nahi. Ziurrenez, emakume horrek joko du tribunalera ni behartzeko berarekin ezkontzera. Ze horren azalduko dugu zergatik. Baina izan daiteke, lehen ikusi dugun bezala, ezkontzatik kanpoko seme-alabak izan, oso ohikoa zen hori, eta ondoren, nik zure alaba seme-alabak ditut, baina behar dut mantenurako diru bat, eta lehen ikusi dugun kasuan antzera, ezta? Baina izan daiteke baita ere, irain bat egon delako, ohorearen defentsan tribunal batera jotea, alkatearen gana kasu honetan, eta zergatik, iraina delako batez ere publikoki esan denean, da norbere ohorea zikintzea, ez da? Da esatea lapurra edo horrekin nahikoa zen norbaitek jotzeko tribunaletara. Defentsa hori egiten ez zenuen, onartzen zenuen hori egia dela, nola baita, ezta? Eta hori ezin zen horrela utzi. Gizonen emakumeen artean, hemen aipatzen da baita ere, elit gizonetan eta emakumeen artean. Normalean, Orioko elizan bazegoen serora edo monja izeneko pertsona bat. Garai hartan, Euskal Herrian oso ohikoa zen, ermitetan eta elizetan, emakume bat egotea, etzen sakristau moduko bat, ez dakigu ziur nondik datorren, baino da, ditu funtzio religioso batzuk, otoitz egiteko eta baina dauka, errituetan dauka parte hartze bat, bataioetan eta hiletetan batez ere, adibidez, hilotzak eta gorpuak ere batez zirenean basarritatik eta etxetatik elizara, serora hori juten zen sekitoaren edo taldearen buru, eta funtzio erritualak eta zituen batez ere. Eta elizan egoten zen denbora asko, eta apaizak ere bai. Orduan, kasu asko daude baita ere, harremanak izan zituztelako, edo, sexu harremanak esan edut, edo salaketa hori egiten dutelako. Haizu, eske honek, serora horrek utzi egin du, seme-alaba bat izan du, eta apaiz honena da. Orduan, apaizen eta elizako emakumeen arteko harremanak beti dira susmagarri. Eta ezkontzaren garrantzia, azken finean da, lehen esan dugun bezala, etxearen perpetuazio bat edo betikotze bat lortzeko. Ezkontzarekin lortzen dena da, norbere etxera ekartzea pertsona bat bere ondarearekin eta etxeak aurrera egin dezan eta alba da, azteko, ez da? Orduan, horregatik garrantzitsua zen eta nahaste guztiak, ezkontzaren inguruan pasatzen ziren nahaste guztiak zeukaten eragina horretan, etxearen ohorean, etxearen handitasunean eta bar. Eta kuriosoa da, gaur egun, ekintza juridiko bat da, ezkontza bat. Gaitezke bake epaitegira, edo udaletxera, paper batzuk bete, elizan ere egin dezakegu, baina garaian hartan, Gipuzkoan eta Nafarroan, hau da, Iruñeko elizbarrutiaren barruan, eta Nafarroan gainera, Nafarroako foruan idatzita dago, etzen hori egin behar, nahikoa zen, ez da, etzen elizaren erregistroetatik pasatzen nolabait esateko. Etzen testigu izan behar apaiz bat. Bikote bat juntziteken lekukoekin leku batera, etxean gelditu zitezkeen bi parteak, beren lekukoekin, elkarreri esan, ezkontzeko eta formula bat zegoen,
elkarrekin eskontzeko asmoa zutela, elkar banatzen zituzten opariak, izan diteke, mundu guztiak ikusten zituen gauzak, neskak izan zezakeen zapi bat, edo bitxiren bat, izaten askotan katilu bat, zilarrezko katilu bat, eta horrelakoa. Orduan, trukea egoten zen, eta gero, egin behar zena zen, koitoa, sexu harremanak egon behar ziren. Eta hori guztia pasatzen zenean, ezkontza egintzat bezala ematen zen. Eta hori legeak onartzen zuen. Ziurazki, Gipuzkoako beste parte bat eta Bizkaia eta Araba zeuden Kalagorrako gotzaitegiaren barruan, eta ziurazki gaztelako influentziagatik eta bar, hori lehenago galtzen da, Deba Aranean eta bar. Eta hori 15. mendean hasiko dira eskatzen, ondo dago zuen arteko hori, baina gero, belazioa egin behar da. Belazio da zen errito bat, jartzen zen oial bat bi senaremazteen gainean, eta elizanean egiten zen erritu bat zen. Hori, 16. mende bukaera arte, Gipuzkoan etzen egiten, nahikoa zen bestea. Eta ze pasatzen da, horrek epaitegiak bete zituen, baita ere, katazka horiekin, espediente horiekin, ezta? Zergatik? Promesa pribatua zenean, gero betetzea edo ez betetzea, azkenean nola kontrolatu ziteken hori, ezta? Eta orduan, epaitegiak beteta zeuden, azkenean emakume asko goten zirelako, esan ez du, niri promesa edo egin didate, ezkondu gera, testigoekin eta bar, gero, oheratu gera, mundu guztia daki gainera, publikoa da. Eta orain ez du nerekin bizi nahi, eta beste batekin ezkondu nahi du. Eta lehen esan dudanean, epaitegiek ziurtasuna ematen zutela, oneri buruzari naiz. Kasu hauetan, gehienetan frogatzen dutenean, lekukoak bat zituzten emakume horiek, elkarrekin tratu edo promesa hori eman ez aparte, edo eman eta ez aparte, gero, sexu harremanak izan zituztela, epaitegiak eman zuen elkarrekin eskontzeko eta elkarrekin bizitzeko agindua. Eta garai hartan, emakume horiek mundu guztiak zekienean norberekin oheratu zirela, ez zukaten beste remediorik hori eskatzea baino. Bestela, inorketzun nahi izango bereiekin eskondu, bazekitelako ez zirelak birginak. Orduan, nolabait, promesa hori eman zion gizonak, beren ohorea zigindu zuenez, eskatzen zuten zen bereiekin eskontzea. Eta batzutan, bortxaketetan ere bai. Eta tribunalekin dutena da, eskondu elkarrekin. Hori askotan ez da burutzen, evidentean bezala eskatzeko dutena da diru bat. Emakume horrek dote desente bat baldin bazuen, aukera gehiago izango zuen, edo ezkontzeko, edo moja sartzeko. Eta horrela, epaimaiak garantiak ematen dituzte, beti garaiko ikuspegitik, ez gaurko ikuspegitik. Iruditzen zaigu, pertsona batek beste bat ustea, gero, aztea emandako hitzaz eta bar, iruditzen zaigu, nire askonduko naiz gero pertsona horrekin. Garai hortan, hori izan, egiten zena. Biak ezkontzeko agindua eman eta betea arazi. Eta besterik, hori, ezkontzak ere, etetea bat zegoen. Gaur egun ere bai, baina gaur egun beste bide batzuk daude errezagoa, baina garai hartan emakumea juntziteken tribunalera eta esan, nire senarrak ezin dugu sexu harremanek eduki, sarketarekin, eta orduan eten egin nahi dut ezkontza. Eta gertatzen zen, tribunalak egiten zuena zen, aditu batzuk ekartzen zituen, emaginak eta medikuak, eta gizona eta emakumea aztertzen ziren, aparte, bakoitza bere aldetik, eta esan zuten, emakume honek sarketa izan du, eta orduan birgina da, eta gizonak bere organoak eta ez ditu egoera honean bate daki zer, eta ematen zituzten batzutan dibortzioak baita ere. Eta, azkeneko, bukatzeko, kasu berezi bat, pixka bat esandakoa laburbiltzen duen kasu bat ekarri dut.
Eta da, 1554an horrelako epaiketa baten espedientea topatu nuen, eta, bueno, Orioko apaiz bat, benefiziadua, Elizako kargoa zuen apaiz bat zen, Domingo Etxaniz, eta joango ziren udala eta aldundia, iritsi zen, probintziko erakunde nagusitara, joango ziren Iruñeko gotzaitegira, kexaba jartzera Domingo Etxanizen kontra. Eta esaten zuten, pertsona oso violentoa zela, joten zela armarekin, espatarekin eta bere aita hiltzen saiatu zela balesta batekin Orion zehar, eta, ari zela benetan hiribildua asaldatzen. Baina garrantzitsuena, etzen hori, garrantzitsuena zen, ari zela lehen aipatutako guztia kolokan jartzen. Zer berak esaten zuen, bere kontrako salaketan esaten da, ari zela dontzeilekin eta etxe honetako dontzeilekin sexu harremanak izaten. Eta orduan, horrek egiten zuena zen, etxe horietako alabak gero norekin izkondu behar ziren. Mundu guztiak baldin bazekien apaizarekin oheratu zirela, ezta? Eta horrela esaten du, jartzen du, difamar gainera famaren zentzuan, fama txarra jartzea edo. Difamar a casadas y entre doncellas y mujeres hijas de principales dira etxe honekoak, que estaban en buena fama y para se casar. Ha puesto en fama de malas mujeres, a 5 o 6, de manera que por la dicha infamia nunca se casarán. Baita ere jartzen du, eta hori ez da bakarrik, berak pasatzen dena edo esaten du, se jactaba, alababa, esaten zuen, arro, que cual mujer le había de negar a él su cuerpo, berak keinua eginda, ez? Esaten bezala, berak nahizunarekin noberatuko zela, eta apaiza zen, teorian ez ditzula inorekin sexu harremanik izan, ezta? Berak aipatzen du, herriko sarreran, enboskada bat egin ziotela, eta bera hiltzen saiatu zirela. Eta Iruñeko tribunalera Oriotarrak doazenean esaten dute, zu konpontzen ez badezu, gu konponduko dugu. Hemen hau ezin da horrela ari da, herri guztia hankaz gorra jartzen. Eta momentu batutan egiten diotena da, segada edo etxe batean etxoiten diote, badakite neska baten atzetik dabilela, orduan etxoiten diote gelan, eta igotzen den momentuan, bera harrapatzen saiatzen dira, eta higez egiten du. Eta ez dute harrapatzen, baina badakite bera dela. Eta, esaten dutena da, herriko emakumeak ere beldurrez daudela. Orduan, ez zen bakarrik, ez zen gizon oso, ez dakit, ederra eta ez, gainera, violentziaz ere, sexu harremanak izateko, ez dakalako inongo problemarik. Eta, hemen ez da jarri, baina, esaten da baita ere, ez dakit ziur uste aiako errota bateko alargun batekin harremanak ez ditula, baina bortxatuta. Orduan, ikusten da pertsona bat, psikiatra batekin berko luke bere profila, baina gaur egun ikusiko genuke, dala kriminal bat, baina garai hartan beste dauka oraindik konotazio berezi bat, ezta? Egiten zuen kaltea gizarte guztiari egiten zion nolabait, hiribildu guztiari egiten zion, ari zelako kolokan jartzen, etxeen arteko harremanak, ohorea eta prestigio bat hori dena, ezta? Pixka bat hori da. Hemen jokoan zegoena, kasu honekin badago gehiago, batez ere 17. mendean, ja agertzen dira beste, zorionez Elizbarrutiko artxiboetan badaude epai horiek eta badira apaizak armatu da joten zirenak herritik eta horrelakoak. Baina, orokorrean, aipatu dudan gauza guztiei buruz, bai Orion eta bai inguruko herritan, artxiboak beteri daude, zorionez, eta horrela jakin dezakegu pixka bat, zintzen garai hortako gizartea nola, euskal gizartea nola ezurtzen zen edo bamitzen zen, eta gero
baita ere, asko nik uste gaur egun gehiena txokatzen duena edo da, nola, gizonen artean agian, tratua egiteko momentuan fallo egiteak edo orea ez mantentzeak ditu bere ondorioak, baina emakumeen kasuan da gehiago gauza intimo bat, ezta? Bere gorputzarekin zerikusia duen zeo zer. Eta hori da, garai hartako rolen eta gizarteko ezberdintasunen adibide nagusitako bat. Eta, nik oraingoz bukatu dut, eta galderarik egin nahi badezue, gustura erantzungo dut. Nola bukatu zen, epaia? Domingo Etxanizen? Domingo Etxanizen kontra. Goztetegiak egin zuen bere kontra, egin zion multa ordaintzea eta bar, eta jarri zuten bere lekuan, esaterako. Gero ez dakigu zer gertatu zen, baina, berak egin zuena zen errekurritu. Berak jo zuen goiko instantziera, eta garai hartan zegoen Zaragozan. Nik ikusi nuena Zaragozako hori da, berak esaten zuen montaje bat zela. Bere kontra zeudela, eta hori, aipatzen du segada bat edo enboskada bat egin ziotela, eta bar, baina hango gotzaitegiak ere ikusten ditu frogak eta bere kontra esan du. Ez dagoela apelatzeko arrazoirik eta listo. Horregatik esaten dut, tribunalak garantistak direla edo ziurtasuna ematen dutela alde horretatik. Ez duten kolokan jarriko herri bateko bakea kasu horregatik, ez da, argi zegoen zer zen. Epaitegietan garai hartan legeak baino gehiago pisu gehiago zuten lekukoek. Lekuko asko aurkeztuta denak antzeko lekukotzekak ematen badituzte, adibidez, beti esaten dute, eta horrela, hau, beste gauza batzutan ere bai, hau horrela eginda beti. Gure aiton amonek eta horrela egiten zuten. Eta horrek askotan pisu gehiago du legeak baino. Eta gainera, foruak eta dituen herri baten hori oso garrantzitsua da, ezta? Gauzak, tradizioa, goitura nola egin diren eta bar, horrek tribunaletan pisu handia du. Eta, kasu honetan dira, lekukoak esaten dutela, eskenik entzun dut hau, eta ikusi dut hau, eta besteak hau esaten du, eta hori. Garai hortan inkisizioa indarrean zegoen. Bai. Eta ordua segura asko toki batzutan Elizan izango zuen nahikoa indarra, herritarren iritzia eta aitortza ere bideratzeko, ezta? Hortik etorri zian sorginak erretzea ere. Bai, pasatzen dena da, garai hartan, inkisizioa ez dagoela Elizaren esku, kakotx artean. Inkisizioa da estatuaren parte bat. Elizarra, dominikoak eta badaude, fraileak eta daude barruan, baina inkisizioak adibidez, gotzaileak eta sartzen direnean normalean, sorginen asuntoetan eta ez dira oso urruti iristen. Normalean eten egiten dira, ez dira persekuzioan erortzen, baina inkisizioan daudena dira fanatikoak. Eta fanatiko horiek joango dira azkeneraino. Eta, torturak eta bar egiten dituztenez, lortzen dute. Hori Zugarramurdiko kasua eta bar, horrela da, baina Zugarramurdin eta pasaztakoa eta gero Lapurdin eta pasazena, persekuzio hori eta bar, Gipuzkoaren ere pasazan. 1911an uste dut Hondarribian eta kasu bat egontzen, ume normalean salaketa jartzen zituzten umeek eta edo umeak aurrek egindako testigantzekin. Eramaten nau pertsona honek, emakumeak normalean, jaizkibelera eta botatzen dizkiogu, begiz jotzen ditugu edo malefizioak egiten ditugu itsasontzien kontra eta ondora goaz. Eta kasu hori iritsi zen alkatearen gana eta hango erretorearen gana, eta hortik ez da pasatzen. Badakite, gero hasten dela paranoia, eta bat hasten dela bestea salatzen, eta hori. Baina inkisizioa iristen da gero, normalean. Hori pixkat
puzten denean, orduan agertzen da inkisizioa, normalean, Eta gero gainera, ja, 17. mendean, baina Zugarramurdiko kasuen ondoren eta inkisizio normalean, 18. mendean batez ere, izango da zentsura. Zentsura jarriko du. Inkisizioa izango da, liburuak galaraziko dituna, listak ingo dituna, ze liburu zindan irakurri, eta bar. Baina ja, sorginen kasua eta 17. mendean ez da ondo. 16. mendean, bai, baina kasu larriena Zugarramurdikoa izango da, eta izango da, mugarri bat, hortik aurrera, ja, atzera botako da. Bai, beste gauza bada, aitortzen eta buruz, karo, hemen, azkenean, elizgizonek izan duten boterea izan da hori, jakitea, herriko sekretuak eta bar. Baina nik behintzat ez dut topatu inoiz horrela salaketarik egotea ondoren edo berein boterea zuten, baina nidaki dela ez duten erabiltzen gero norbaiten kontra joteko edo nik ez dut ikusi horrelakorik. Zure ikerketan tokatu atzezu hori joko kasurik iritsi gana inkiziziora? Ez. Horiek beste leku batean daude gainera, horiek daude Madrilen daude. Inkisizioa eduka bere, Archivo Historiko Nazional edo da, eta eduka fondo propioa. Eta ez, horiek horik ez dut ikusi, baina egon lehike, nik ez dut ikusi dena. Ez. Gipuzkoan dakigula kasu gutxi izan ziren. Gehiago ziren salaketak, baina normalean kondenak izan ziren nahiko lehunak. Kasu honetan, baina gero bai, gero izango dira gogorragoak, baina Gipuzkoan ez da gehiago ezagutzen kasu hola gogorrik edo. Eta gero inkisizioak pasatzen dena da, batzutan kasuak edo badago kasu bat adibidez, Nafarroa iparraldean ezakit zerri diran, ezakit bat lehitza den eta bestea inguruko herri bat, eta bi apaizak oso lagunak omen ziren, baina behin hasi zen hizketan eta elkarrekin haserretu ziren teologia hizketan eta batek akusatu zuen bestea herejea zela. Eta orduan gotzaia sartu zen erdian, baina ez dijoa inora, azkenean da gauza partikular bat, pertsone bi apaizen arteko haserre bat eta hori. Zorionez, Gipuzkoan ez dago horrelako kasu hondirik. Ez. Bai? Bai, nidaki da. Bai. Bai, gainera. Baina, normalean, senarrak hil aurretik testamentu egin bazudun. Normalean, semeak bazeuden edo alabak ere bai batzuetan, hori ikerketak egin daude, ez dakit nik ziur ze punturaino, baina semea edo alaba erentzia jasoko zuena eta maiorra jasoko zuena eskontzen zen momentuan horia konpondu egiten zen. Konponduta uzten zen, berarentzako zela maiorazgoa, eta testamentuetan senarrek esaten zuten, pasatzen zitzaizkien jabetzen artean, etxea eta bar, usufruktuan edo alargunari usteko. Orduan, normalean gelditzen ziren etxean, nahiz eta berea ez izan, baina erabiltzeko eskubide osoa zuten, hiltzen ziren arte. Horrela izaten zen. Baina, gero, hori jabetzen kasuan, baina, ikusten ditugun alargun asko artxibotan, alargun izan da ere, kontratuak egiten dituztelako. Bai senarraren negozioekin jarraitzen dutelako, edo bai gauza xumeagoak salmenta bat delako, arizti bat edo dena delakoa. Baina bai, jarraitzen dute
jarduerekin, askotan etxeko jarduera horiek bereiek hartzen dituzten, baina aipatzen da doina hau, ez dakit noren emaztea, o alarguna. Pena da, beste zati batez buruz hitz egin nahi nuen eskaini zenean, baina ez dago dokumenturik. Dokumentuak hasten dira 17. mendean. Bada, itsasoarekin lotuta, ikerketa bat egiten ari naiz ni beste kontu batekin, eta da, zenbat jende hiltzen, zenbat euskaldur hiltziren Ternuan. Ikusteko zelan inpaktua, ezta, horrena. Eta, hasi nintzen metodologiagatik, Lapurdiko herriekin, eta ikusten zen, herri batzutan 2 gizon ez zirela bueltatzen. Hiltzen zirela itota, edo jun etorrian, edo denalakoa. Eta horion, erregistroak daude justo 17. mende, o 1588an edo azten dira, oso justo berandu. Eta badaude kasu batzuk 17. mendeko hasieran. Eta gutxi dira estadistika egiteko, baina bat edo 2 pertsona urtero hiltzen ziren. Bai Ternuan, eta gero baita ere, azten direna juten Norvegiara eta bar, hor ere agertzen dira hildakoak. Bai, orduan, nahi nuen pixka gehiago hitz egin horri buruz, baina ez dago dokumenturik. Eta gero gainera berriko artxiboa ere garai baten errezan, orduan, pena da, 16. mendeko hori pixkat irudi osoago bat eman alezizatea, baina bai. Bat edo bi, media, igual urte baten 3-4 hiltzen dira, urren urtean batez, eta urrengoan ere ez, eta hola. Baina, da justo azken momentua, oriotarrak agertuko dira 17. mende hasiera arte Ternuan eta gero hasiko dira, batez ere 70. hamarkadatik aurrera, 1670. hamarkadatik aurrera, Norvegian eta Artiko aldean. Baina Ternuako hori, ematen du oriotarrentzat bukatzen dela momentu hortan. Behintzat, hildakoen erregistroak begiratuta, hori nik ikuspegi hortatik begiratzen ari naiz, eta hori da, bai. Eta espedizio horiek daudenean, gero aldatzen da, ari ez gorri baten egitura soziala edo? Urte gutxi dira, orduan ez dakit nik zen puntu baino. Nik uste dut, esan edezu, Donibane Lohitzunen eta partzatzen bezala, gizon guztiak joten zirela eta Hombre, gizonak junda etorretzen ibiliko ziren gauza askogatik, zebilera zijoaztenak, edo merkataritzan zebiltzenak, itsasoan zebiltzenak, hemen arrantzan edo ibiltzizkenak edo, baina Ternuara joten ziren horietatik, igual urtean bat edo bi ez bueltatzea horiora ez da beste. Beste herri batzutan, hori Saran eta nik ikusi dut, horri paraldean, ikusten dira, hiltzen direnak dira, etxeetako jaunak. Ikusten dira, hemen agian etxeetako jaunak ez doa, zara, ez dakit, esaten dut, edo ez dira inbeste hiltzen, orduan ez dago inbesteko inpaktua, gizarteko egituran edo. Baina beste leku batzutan nik uste dut baiet. Baina nik uste dut hori dela baitere, Orio nahiko diversifikatua dagoela, iruditzen zaite. Jarduera diferentea daudela eta itsasoan dagoen jendea, nik beratzen dut Ternua. Beste batzuk hilko dira Ameriketan, edo hori ja ez dakit. Listo, ezta. Ez zure, eskerrik asko.